ofizialari dagokion High Rise filmaren prentsaurreko horri ekingo diogu, argazkilariak mesedez eta mesedez ez argazkirik egin prentsaurrekoa. Gurekin daukagu zuzendaria Ben Wheatley, los actores y actriz Tom Hiddleston, Sienna Miller y Luke Evans y el productor Jeremy Thomas. Y lo que desean es escuchar ya su primera pregunta, para lo cual, por favor, retírense los fotógrafos si no hay manera de hacer llegar los micrófonos. Aquí a la primera fila, por favor. Yeah, you can use the headsets. Yeah. Nice backpack. Hola, buenos días. Mi pregunta es para el director Ben Wheatley. Quería saber, tengo entendido que en 2011 había ya un proyecto de adaptar la novela High Rise de Ballard y que la iba a hacer Vincenzo Natali, escrita por Richard Stanley. No sé si es el mismo proyecto o es diferente. Si es el mismo, me gustaría saber cómo acabó recayendo en sus manos y si es diferente, pues cómo decidió adaptar la novela. Muchas gracias. Eleberria egokitzea, eskerrik asko. Yeah, thanks. Yeah, there was a. It's kind of more of a question for Jeremy. That I mean, this project has been in development for a long time since basically when the. Proiektua garatzen egon da liburua idatzi zenetik 75ean esku askotatik pasatu da, jendea saiatu da egokitzen, pantailaratzen eta film bat egiten, baina egin dugun bersioak ez dauka zer ikusirik aipatu dituzun beste bersioekin, jakina liburuaren loturatik aparte. Ez da halako gidoi bat pasatu dena denboran zehar eta azkenean ere eskuetara iritsi dena, ez gidoi guztiz berria zen eleberria referente bakarra. Eta egokipena nola egin den, Amy Jonesek liburua hurbildu zen eta oinarria hartu zuen liburua irakurtzea, beste ikuspegietatik aparte esaten da liburua etorkizunean gertatzen dela, baina ekoizpena egitean bai, etorkizun proiektatua da, baina eleberria idatzi zen unetik aurrera. Nik 1.000.000 galdera dauzkat, baina ez dut denbora asko eman nahi. Zuzendariarentzat. Jakin nahi nuen, testu ingururen bat gainera zenezakeen, jendeak ulertu zezan, eraikinaren inguruan gertatzen zen, agatik bizi zen jendea han, eta nik gehiago nahi nuen testu inguruaz, eta frustratuta egon naiz filma ikustean, eta antzezlei nola bukatu duzue proiektu honetan parte hartzen, ze filman nahiko eroa da, ez? Zerebra xamarra izan behar du, hau bezalako gidoi bat hartu, eta esatea, bai, proiektuan sartuko naiz, nola eritsi zineten? Testuaren inguruan ez dago, liburuan ere ez dago, eta orduan liburuaren inguruko filma egin dugu, eta ez dakit erreparatu duzu, baina nire filmetan ez naiz ni oso zalea, testu ingurua sartzearen zalea. Horrek ez duke lagunduko, edo zombi izurrite bat, edo gerra zibil bat, ez. Ez zen bestelakoa izango. Ez dut uste oso zaila denik proiektu honi baiezkoa esatea. Ballarden zalea baldin bazara eta benen lanena, nik uste dute zuzendari unkigarrienetako bat dela Inglaterran eta edozein antzezlearentzat salto egingo luke aukeraren aurrean. Materiala bakarra da eta originala eta hori beti da unkigarria. Bai, badago zerbait oso adoretsua benen gidoian, benen eta Emiren gidoian. Ni benen fana naiz, zalea naiz, Kill List filma ikusi nuenetik eta oso miresten ditut J.G. Ballarden liburuak eta lastima da hau bazelako film gehiago egitea Ingalaterran, aurrara abiz bat da eta beti hartzen dut aukera hau bezalako proiektuetan parte hartzeko. Bakarra da eta originala, esan bezala. Zinak eta Tomek esan duten aparte, niretzat papera
normalean ez diate halako gauza dramatiko eta muturrekoa eskaintzen. Historiaren testu inguruan probetxatu egin nezake eta personaiaren barruan sartu, konfiantza handia neukan, nire muturretara eramango ninduela eta hoxe egin du eta esperientzia benetan disfrutagarria izan da eta sopozik nago parte hartu izanaz. Kaixo, egunon. Antzazlei galdetu nieke, filmekoa bezalako eraikin bat egingo bazen nukete, eta zergatik azken solairuan? Ez, Jeremy Ironsen apartamentua, ez, ura sotoan jarriko genuke. Ba, ez dakit. Ez dut ulertzen. Esan nahi duzu, ea zer nahiko nukeen hor goiko solairuan, bazaldi bat, eraikinak horrelakoak izaten dira nire esperientzian. Jatetxeak izaten dituzte goian, orduan, jatetxe bertan bizi direnen guztientzat irekia, zer salduko zenuke zenelako janaria? Donostian gaude, noski, ez dakit pintxoak edo. Pintxo jatetxe bat, bai. Ez buli. Zuzendariari galdetu nahi diot. Thatcherren aipamen batekin izten da filma, eta zer dio aipu horrek, eta bigarrena, Balarren inguruan, berak 70ko hamarkadan idatzi zuen liburua, zein modutan hartu ziren aurre Balarde gaur egun ditugun arazoei. Thatcherren aipuak funtsean erakusten du errepikapena, egoeraren errepikapena zer etorriko den Taubiren personaian, gora eta gora egiten du eta aur hori giro horretan hasiko da, eta gustatu zitzaidana izan zen filma historia baten partea izatea, baina historiak aurrera jarraiten zuen, ez etxe bizitza batean edo etxe bloke batean erotu egin den jende multzo bat. Baina hori egoera dramatikoa da eta aurrera egiten duena, eta horren ondoren Thatcher eta punk mugimendua ere hortxe zeuden. Beraz, aziak ere egiten ditu gaur egungo egoerarenak, eta horregatik erabili dugu aipamen hori, aipu hori. Eta beste galdera nola zan? Ies egin dit, ez gogoratzen. Bai, ozenago esan dezakezu? Balartzen modutan hartu zion aurrea gaur egungo etorkizunari? Bai, erabat. Hori da distiratsua eta bikaina Balarren liburuan eta liburuetan aurre ikusi egin zitzakeela egoerak. Irakurtzen duzu eta errealitate bihurtzen da. Ez bat eroago izan, gero eta errealitate gehiago bilakatzen da eromen hori eta horrek izutzen zaitu. Alegia, espero dezagun hau gertatuko baldin etorkizunean jainkoak lagun gaitzala. Kaixo, bi galdera ditut. Lehenbizikoa, zerbait konta dezakezu, zerbait divertigarria filmaren filmaketaz? Eta bestea, nola zer modu sentitzen zaren hemen? Parre asko egin genuen filmatzean, baina ez dut uste bereziki ez zer gertatu zenik, inor zulu batetik erori edo kaskarreko bat hartu edo. Egunero zeuden, une divertigarria kontuan hartuta, zein iluna izaten zen estena batzuk errodatzea, eta edukia prozesatzen zaila zen, baina egia esan ingurunea nahiko divertigarria eta lasaia eta beroa izan zen. Baina divertigarria izan zen guztionzat, baina ez niretzat zeren 20 egun haietan odolez
estalita ba ez da oso divertigarria. Eimik esaten zuen, tira bai, egin dezagun, hau odolez beteta dago. 2 segundutan idatzi zuen, ezekien nik hainbeste oinaze izango jasango nuela 20 egunetan. Baina ez nintzen kexatu, benetako profesional bat bezala. Nik bai, nik ez dena bat erratu behar nuen, zeinan jauzi egin behar bai nuen, egere lekura, baina bustitzen baldi bazera, orduan berriro behar duzu, ia lehortu, eta bar, ezin duzu 10 aldiz egin. Beraz, botatzeko zorian egoen, baina ez nintzen koltsoi baten gainera bota. Orduan, begiratu behar nion, eta jauzi egin, uretara, bai? Baina koltsoneta baten gainera egin nuen jauzi, eta parre asko egin genuen eszenarren inguruan, bai nahiko milegarria izan zen. Tira guk espero genuen estena berriro errodatzea, baina sorpresa pare bat izan ziren filmaren amaieran. Lan piztinatik, igerilekutik irteten denean, esan zidan, irteteko apokalipsiatik bizirik irengo banu bezala. Beraz, irten naiz piztinatik eta aerosol poto bat aurkitu nuen, eta inork ez zidan, esan benetakoa zenik. Beraz, hasi nintzen spraya botatzen, ahoan, eta zer zeukan. Desodorantea zer, beraz. Eta monitoretik begiran negoen eta esaten nuen. Hori atretzuen zeon, eta bai, benetako desodorantea da. Eta bai, egin zuen, ahoan bota. Eta gero denek parre egiten zuten, bigarren hartune bat egin genuen, berriro egin behar izan zuelako. Ez daudela erotuta, bueno, agian bai. Baina, galderaren bigarren partea da, oso gustatzen zaidala zinemaldia, durela 4 urte etorri nintzen Deep Blue Searekin, Terence Davisen film batekin, eta oso oroitzapen onak nituen, eta jakin nuenean berriro etorriko ginela High Riserekin, jakina, zinemaldia hau fantastikoa da, iria da ezin ederragoa, eta beti sentitu izan naiz ongi hartua hemen. Horregatik, estimatu egiten dizuet honengatik. Nik ere bai, atzo froga bat egin nuen zineman, eta lehenbiziko aldiz ikusi nuen, eta espazioa aparta da, kursalekoa. Eta estrenatu ondoren, zinema aretoak, $3 dira, baina ohore bat da, hainbeste jendek batera ikustea, 1700 lagunek ikustea film bat. Jakin nahi nuke, zure pertsonaia oso eztabaidatua da, eta zaila da nire ikuspegitik. Zer da gehien kostatu izan zaizuna islatzea zure pertsonaian? Eta nola ikusten duzu zuk zeuk pertsonaia? Tira, suposatzen du lehen esan bezala, hasieratik pertsonaia onartzearen arrazoia zen, erronka bat zela, niretzat, eta nire gaitasunarentzat. Izan ere, nire personalia, ni bezalakoa, bueno, agian bai, agian parte batzutan bai, baina gogoan dut, pertsonaiaren irakurri nuenean, lehenbiziko aldiz gidoian, pentsatu nuela, Oliver Reeden pertsonaia neukan, ura ero bat zen, pantailaren aurrean eta atzean, eta non nahi, eta hartan oinarrituz eraikin dut pertsonaia, zen eta 70ko pertsonaian geuden, eta orduan giroa ere horlakoa zen. Reeden tankeraren gauza asko hartu genitun, Wilderen gauza ilunenak filmean, egia esan, ez ziren filmatzen errazak, oso zailak ziren. Nabarmenen da Sienaren eta Bion arteko estena, oso egun latza izan zen. Genekien etortzeko zorian zehola, egin egin behar genuela, eta gu Bion bidaien parte oso gratitsua zen, baina oso zaila izan zen. Zeren barrutik aurkitu behar duzu, edo bilatu behar duzu, eta espero izan, egin behar duzun egiten ari zarela.
une horiek iristen direnean, edozein pertsonarentzat oso zaila da entzutea eta ikustea eta filmatzea eta baita antzestea ere, noski. Beraz, oso zaila izan zen talde tekniko guztiarentzat ere. Amodio egitea kameraren aurrean, ez? Da gauza nahiko bitxia, xelebrea da, niretzat oso arraro eta deseroso ematen du baitu halako estena bat filmatzea, baina hori guztia esan da, filma ikusi nuenean estreinako aldiz, eta hau gertatu egin zen benetan, inoiz ez zen gertatu, 5-6 unetan filmean, ez dut gogoan filmatu izana, eta ziren une ilunenak, beraz ez dakit benek zer sartu zidan kafean goiz hartan, baina egia esan funtzionatu egin zuen. Zorionak filmagatik, Lukentzat zure interpretazioarekin erakutsi duzu Gaston perfektua zarela. Eta aurre beste kantatzen erakutsi dizu, eta Sienari zoragarria da horrelako paper batean ikustea, iaz urteko Hoskatxer eta frankotirador filmetan zeunden, eta honetan gehiago ikusten zaitugu. Errazagoa alda Britaniar akterosentzat paper interesgarriagoak egitea Erresuma Batuan Hollywooden baino, eta Tommy galdera, Asgarren Erresuma gerran eta eraikinaren artean zehatzekotasuna daude, eta bigarren ospea omen duzu hartzeko beti gaiztoarenak edo gutxienez bitxiak onartzeko itura duzula. Bai, denetariko galderak daude. Ikasi behar izan nuen kantatzen eta hori ez. Nik bizitza osoan kantatu izan dut, galesekoa naiz, galestarra naiz, beti gaude kantatzen, nire karreraren 10 urte eman ditut kantatzen, estenatokietan, musikaletan, gero 8 urte itxaron behar izan nuen lan bat aurkitzeko eta nire musika talentuak pantailan islatzeko, eta divertigarrioetako bat izan zen, eta abesten hasi nintzen, eta oso ongi pasatu nuen filmatzean. Ia errezaten paper horiek egitea Erresuma Batuan, ez dakit. Uste dut zaila dela aktoresentzat paper onak aurkitzea, eta hori nik uste dut gero eta gehiago ikusten ari dela. Nire ustez material ona dago, aurkitzeko sortea baldin baduzu, proiektu horretan parte hartzeko sortea baldin baduzu. Eta ez dago, antzekotasunik ez dago. Etxe horratzaren eta esganen artean, naiz eta, vertikaltasuna toki batzutan, ez dakit. Tira, Loki azkeneko bizitzan bizi da, baina, zure galderaren bigarren partea, beti erakartzen naute pertsonaia korapilatsuek, baina hori da, uste dudalako pertsona korapilatsuak direla, hori da munduaren nire esperientzia, konturatzen naiz berez xamarra dela, baina uste dut, jendea eta pertsonak, geruza asko dituela, beraz beti erakartzen nau, alderdi oso gaiztoarena badute, bilatzen ditut kalitate simpatikoak, baina gaiztuak baldin badira, eta maitagarria baldin badira, orduan haien parte negatiboak bilatzen ditut. Egunon guztiei galdera bat. Zure papera oso asko eskatzen du aktore batentzat, fisikoki eta mentalki, jakinen nuen nola prestatu zara paper horretarako, eskerrik asko. Interesgarria da, lehen pertsonaia liluragarria da nire ustez. Iruditzen zait oso interesgarria dela liburuan, eta baita Amiren gidoian zeren etxe horratza pertsonaiez beteta dago, oso energia handiko pertsonaiez beteta. Karisma dute zoragarriak dira, edo Wilder bezala naturaren indar bat dira,
eta Ballardek halako lotura bat du, pixkat hotza izan ere fisiologoa baita, etxorratzean sartu da bizitzaren konplexutasunetatik ihes egiteko, eta liburuan deskribatzen dute anonimatua bilatzen duen bat bezala. Eta orduan aloko gondola batean sartuta espazio garbi eta arin bat nahi du, eta Eimiren gidoian oinazea baitu senide bat galdu duelako, desagertu nahi du, grisa da bere jantzia, paretak, zerua, eta bea ere medikua da. Beraz, urrundu egiten da apur bat, aztertu alizatetik giza gorputza nola dagoen egina. Eta horrek esan nahi du hasieran ez dagoela hain implikatuta. Hor gertatzen ari den kaos horretan. Neri hori interesgarria iruditzen zaidan, existitzea halako leku batean, pixka bat urrundutako lekuan, eta hor erreakzioak daude, eta hormonak, eta gorputzaren parteak dira, izan ere fisiologoa baita, eta kontzient jakin dezake agian, patologo forense batekin eman nuen egun bat, eta ark erakutsi zidan, bere lana erakutsi zidan, eta liluragarria izan zen, hori eta baita entzutea profesional bati, giza gorputza aztertzen duen bati, eta nola hitz egiten zuen portaera alorreko disfuntzio ez, eta haren teorian zerk erabakitzen duen heriotzaren motibua, 5-10 pertsona ikusten zituen iagunero, eta egia esan ezin duzu ikusi, dituzu portaera disfuntzioaren arrazoiak ikusi, fisikoki aztertuta persona depresiboen edo skizofrenikoen sintomak, ezin dira aurkitu fisikoki burmuinean, eta nola erabakitzen duzu hori, gai kimikoak dira, eta azkenean interpretazioa, eta hori zoragarria, luragarria erutu zaidan. Nire langen personaia nondik datorren. Kaixo egunon, eta zorionak denei filmagatik, eta hiru galdera tomentzat. Lehenbizikoa, uste duzu zure karreran proiektu gero eta ausartutago eta jotzen duzu, hori konbikzio bat da, eta zure karrera horrela zuzendu nahi duzu, zirkustantziak dira, edo uste duzu zure belaunaldian ohikoa dela, eta bigarren izango litzateke nolako izan den Jeremy Irons aurre izatea, eta hirugarrena kuriosat jakin mina dut, zein akademiatan ikasi duzu hain ongi dantza egiten, oso ongi erakusten duzu film honetan, eskerrik asko, eta zorionak. Bueno, ja, dantza, tira, hiru galdera, bai. Hollow Crown, dantza, Hollow Crown, eta zergatik aukeratzen ditudan paperoiek. Nik beti irakartzen naute lurralde ez ezagunek. Zergatik aukeratzen ditugun paperak zaila da hori esatea. Senez, erakartzen gaituztelako film, baiezko ematen diegun filmak. Eta antzezle naizen aldetik, beti esploratu nahi izan ditut lurralde ez ezagunak. Gogoko dut, halako korresponsal, atzerriko korresponsal da banez bezala da, nahi nuke bertan sartu, gero etxeratu, eta paperak aukeratzen ditudanean erakartzen naute erronkek eta personaien artean antzekotasunak aurkitzea, nahiz eta personaiak oso urrunak izan, eta ikertzea materialik interesgarriena, hori da modurik errazena. Batzutan barrutik, erraietatik sortzen zaizu. Plazera handia izan da, berriro Jeremy Ironsekin lan egitea. Oso ongi pasatu dugu Hollow Crown filmean,
Eta Lang eta Royal, aita semearena egin genuen Crown hortan, eta Royalek aita figura bat da Langentzat, eta hori interesgarria izan da, bai. Filmeko erlazioari dagokionez. Eta gozatu egin dutarekin lan egiten, eta Eskozian aitzea arekin. Eta dantzari dagokionez, ez dakit, beldur naiz ez dut inon bereziki ikasi. 90 urteetan, gazten nintzela eta denbora pasa Brandonen. Tira, gau klubetan, Londreseko gau klubetan, hori da nire azalpena, dantzari dagokionez, ez dakit, tira, agian. Luke Evansek nik baino asko zobeto dantzatzen du filmean, zergatik ez digu beak esaten nun ikasi duen dantza egiten. Ez dut gogoan, ez dut bat ere oroimenik. Ez dut gogoan. Bai, divertigarria izan zen, azken egunean izan zen, bai, dantzan egin genuena. Urrengo egunean ezin izan mugitu ere egin. Nik jakin nahi nuke, zein den Ballarden zure liburu kutxuna, eta zergatik. Eta zergatik, High Rise ez da parte, noski. Lotxagarria da, ez ditut denak irakurri. Concrete Island, Portlandezko uhartea, gaiari dagokionez, High Riseen antzekoa dena, mundu zibilizatu batean dago personaia, eta testu inguruzu jakin batean aurre egin behar dio, die beren senei bizirik irauteko, eta Ballardek liluratu egiten nau, barne eromenaren aukera eta kanpoko zibilizazioa eta Concrete Island hortan, gizon bat, istripu bat dauka autopistan Londonetik irteten, eta bukatzen du isolatuta bide gurutze horretan, eta langak garaiegiak dira eta ezin da irten, eta ala balitz ere autopista batean dago, eta ezin da gelditu, eta horregatik zeure burua aurkitzea hiri zibilizatuen arteko baten barruan sentitzea, eta sentitzea halako uharte bizigabeko batean zaudela. Eta High Riseen antzekoa da ere. Zuzendariarentzako galdera bat, puntu komuna, kontzeptualak aurkitu ditut, laranja mekanikoa edo Brasilekin alderatuta. Jakin nahi nuen, ea zuk aurkitu duzun alderdi estetikotik punturen bat film hoietatik hau filmatzeko orduan. Bai, filmaren referentzi puntuak beti pentsatu nitu nahietan, hau egiten genuenean, normalean filmak egitea, ez ditugu beste film batzuetako filmak zehazatiak ikusten, baina materiala aztertzen duzunean, eta kontuan hartuta 70ko hamarkadan dagoela girotuta, Kubrickek ere lan egiten zuen, garai hartan, edo John Borman, edo Brobe, edo Ken Russell ere. Orduan, aukera ematen dizu, aukera horiek eskaintzen dizkizu. Eta filmean egin nahi genuenan, neurri batean zen, halako oihartzun sozial bat erakustea, pastixe edo referentzia oso bat eskaini beharrean. Eta bai, zuzendari horiek mamu gizan daude filmean. Filmatzean iruditzen zaidan iraganetik lapurtuta zegoela. Eleberria ere, iraganean dago idazita etorkizunaz. Eta izan zen bat denboran pasatu izan bagina bezala eta atzera begiratu bagina bezala. Eta hori guztiaren parte bada. Baina ez bakarrik Kubricken referentziak, baita
Richards eta Rice, alegia, parte eroena, zinema britaniarreko gauza, parterik eroena, alderdi sozio-realista hori, baina bai, badaude puntu komun horiek, eta bai, hori izan da nire erantzuna, eskerrik asko. Jakin nuke, ea filma ikusten duzuen antikapitalista bezala, zuzendarientzat eta antzezleentzat, hitz egin dezatela pixka bat aldaketarako krisol horretaz, eraikina den krisol horretaz. Bai. Neurri batean, bai. Alegia, nik filmatu ditudan film guztiak izan dira erreakzio bat, oraina bizitzearen aurreko erreakzio bat, eta filma saiatzen da une honetan gertatzen ari dena islatzen. Eta horregatik erakarri ninduen High Rise-ek hasieran. Naiz eta 70ko hamarkadan idatzia izan, Ballard aurre ikusten ari zelako une honetan eta geroago gertatuko dena. Beraz, sentitu nintzen bai. Hor banaketa bat dago, dirua dutenen eta ez dutenen arteko banaketa. Eta banaketa gero eta handiagoa da, banaketa hori, eta une egokia iruditu zitzaidan, eta krisolari dagokionez, esaldi hori nik uste dut lehenago esan dudala. Ballardek ikus dezake bilaretzi dugun obsesioa teknologiarekin, etxe horratzeko biztanle guztiek uste dute eraikina mundu erreala ordezten duela eta eraikinetik ez dutela irten behar. Izan ere, ez zerbitzu guztiak eskaitze bai dizkizu, janaria, edaria, sexua, eta inoiz ez duzu bertatik irten behar, daude supermerkatuak, igerilekuak, gimnasioa, eta neurri batean, halako iragarki bat da teknologiarekin dugun obsesioarena. Lehen aipatu dut, baina badago elkarrizketa bat, aparta, 78an eman zuen, John Savageek eman zuen elkarrizketa bat, eta bertan mintzatzen da giza psikologiaren eta teknologiaren arteko ezkontzaz, eta gure obsesioa teknologiarekin, horrek aldatzen ditu gure portaera modu atzerazin batean. Eta uste dut berarentzat etxe horratza esperimentu bat izan zela guziorekin. Neurri batean. Hau da, ordezten ari gara mundu errealeko premiak eta orduan kanpoan aurkitzen ditugu eta hau ikusten dugu. Kaixo, beni aipatu nion bere zinemak ez zaituela hotz uzten, deseroso uzten zaitu, niri gogora ekarri zidan, El Señor de las Moscas eta azkeneko kaosa, bitaldeen arteko kaosa. Eta galdetu nahi nizun ere, ni txokatu nauen esaldi bat, guk egiten dugu, zabor guztia tapizaren azpian sartzen. Eta Tomi galdetu nahi diot, erosoago dago gaur egungo personaiak egiten, edo klasikoak, Enrique Laugarrena, Shakespearen Enrique Laugarrena bezalakoak egiten. Suposatzen dut, gidoia irakorri nuenean, eulien ugazaba baliz bezala zen, uarte bat da etxorratza eta biztanleak, badago Amy Jompek eta Ballardek aztertu egiten dute ze gertatzen den persona zibilizatuen hezkuntzari, heziketari, halako muturreko egoera baten dutenean, beraz, nolakoak garen muturreko egoeratan. Eta bitxia da, zuk aipatu izana, zeren eta Concrete Islandez mintzatu nahi zenean,
Robinson Crusoe zan Ballarden eleberri kutunetako bat. Ikusi nahi zuen jendea mutur psikologiko eta fisikoetara eramanda nola portatu daitezkeen ikustea. Beti pensatu, ez dakit haren esperientziak ziren gaztea zenean, Shanghairen, baina Miracles of Life bizitzaren mirarietan, bere haurtzaroa aipatzen du, gerraren amaiera da, eta ikusten du halako muturrekotasun bat, indarkeria muturrekoa, apeta muturrekoa, eta horre guztiak eragina du, izan du bere irudimenean, eta luze iraundu. Eta nahiago dut paper mota hau, edo antzesle batek lan egin behar du, beste pertsona baten zapatetan sartu behar du. Eta zure konpromiso intelektu eta fisiko guztia aportatu behar duzu, eman behar duzu, egia hori islatzeko. Eta lehen esan bezala, gustuko ditut personaia komplexuak interesgarriak iruditzen zaizkit. Enrique Laugarrena, interesgarria da, dudarik gabe, eta hor erantzukizuna dago. Eta borroka bat dago libre izateko, baina bere reputazioa publikoa betetzearena. Eta ez da egoera berbera, baina funtsean interesgarriena antzeslea zarenean, da arakatzea kanpoko eta barriko bizitzaren artean, denok ordezkatzen dugu mundua, baina zerbait sentitzen dugu barruan, orduan antzesten duzunean, marra hori ez da inargi geratzen, lauso geratzen da, eta nola edo ala badirudi bi proiektuak desberdinak direnik, biek arakatzen dutelako giza natura, epaitu gabe, baina konpasiorik gabe. Zorionak filmagatik, galdera ekoizlearen zata, ez bai dut beste inor ikusten laguntz galderarik egin dionik. Nire interesa da jakitea nola garatu den ekoizpena, filmaren ekoizpena, edo nun topatu dituzu arazo handienak. Tira, film honek asko iraundu niretzat, 70ko amaieran hasi zen, ni Nicholas Rowerekin, baina ez zen aurrera eraman, ez genuelako komentzitu for Maxwell gidoia idazteko, ez genituen eskubidea lortu, baina liburua gustatu zitzaidan. Eta gero, Crash egin nuen, Ballarden filmak gustuko ditudulako. Nik gustukoak ditudan gauzak jarraitzen ditut, merkatu baino gehiago, merkatu ez zait interesatzen. Beraz, beste pertsona batzuek ere parte hartu zuten, ez ditut izenak aipatu, ez dut gogoko. Ben Whitleyk egun batean, hurbildu egin zitzaion nire semeari, eta niri, eta David Cronenberg ezagutu nuenean Naked Lunch egiteko, danak bat egin zuen eta esan nuen. Gauzak ikusi nuen filma egin zitekeela, benen film bat ikusian nintzen, eta harien inguruan asko irakurrian nintzen, eta ikusi nuenean esan nuen, berehala ezagutu nahi dut ben, zeren agian aurkituko zuen berak film hori egiteko niretzat modu zuzen batean, egoki batean. Orduan berarekin hitz egin nuen, esan nien egokitu nahi dut, beste modu batean, eta berehala esan nuen, bai, egia da, agian ni negoen erratuta, eta hori gertatu zen film honekin. 15 urteko bidaia bat edo gehiago, beraz, batzutan gertatzen zait film askorekin, baina jarritu egiten dut haiekin, gustatzen zaidalako. Zaila da, hau bezalako proiektuak filmatzea, ze oso bitxia da egitea, zailagoa baita modu horretan egitea, gauza ezagunagoak egitea, baina hau ez da herriko jazdenik, edo
baina ez da entretenimendu ohikoa, baina oso entretenitua da, filman niretzat behintzat. Zorionak filmagatik, iruditzen zait referentziez aparte, oso film berritzailea dela, antzezleei ere zorionak, oso interpretazio honak, antzezpen honak egin duzulako, eta zuzendariari galdetu nenean, ea saiatu den zientzia fikziozko film bat egiten, etxe gozoaren inguruan dana tragedia bilakatzen dena, eta azkenik Hollywoodeko filmari zinemaz galdetu nahi nioke. Frankotirador filma referentzia hartuta, filma horretan aktoresa Ipar-Amerikar gazteak, pertsonaiak egiten du bere harremanak zuzentzen dituena, baina gero halako ama adoretsu bat da eta tradiziora izutzen gara. Orduan, kasu horretan Hollywoodeko zinema baldintzatuta sentitzen zara? Mother courage. Ulerte alduzue galdera, ez du nire burua manipulatuta sentitzen. Sharpshooter, frankotirador, ez nekien, beste izen bat dauka ingelesez, baina persona erreala zen. Persona erreala zen eta ez manipulatuta sentitu. Eta gertakari haiek errealitatean gertatu ziren, erakusten genituenak. Historia desberdinak dira. Leku badago zinema mota guztietarako. Ez dut uste beharrezkoa denik zinema mota batek bestea estaltzea. Nire gustu personala da zinema eliza oso handi bat dela, eta bertan izan ditzakezula film handiak eta txikiak eta existitu daitezkela elkarren ondoan. Bi motak ikusi daitezke, ironiari gabe. Ez dut uste borroka bat denik bat bestearen aurrean, edo kontra. Nik uste dut plazera gauza guztietan eta zinema guztietan aurkitu daitekeela. Errepikatuko duzu, mesedez? Saiatu zara alako kritika bat egiten etxe goxoa, zeren badirudi horren zientzia fikziozko bersio bat dela, etxearen etorkizunaren ingurukoa. Bai, neurri batean, nik uste dut gehiago dela jendeen arrokeria, eraiki dezakezu kutxa miresgarri bat eta pobreen gandik bere izi, uste duzu ez dezula arazorik izango, baina ez da horrela, ni oso pesimista naiz. Beraz, ez zait gustatzen etxe goxoarena, egin ditudan filmak ikusita, uste dut hemengo amaiera apur bat zoriontsuago dela, nire beste filmekin alderatuta, beraz bai. Bai, bukatu behar dugu, eskerrik asko.